Flipatxo. Kakingarria. Irakurri duzu? Ordu esan. Hau bai bifa du. Aragia, literal. Ze ona. Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria. Zuk badakizulako. Posible da eta beharrezkoa da, norgehiagokan oinarritutako lan harremanen eredutik elkarrizketan eta adostasunean oinarritutako eredura igarotzea. Enpresa eredu eta lan harremanen eredu berrietan aurrera egin behar dugu. Enplegua alde guztien interesak elkartzen ditu. Jakina, interes kontrajarriak daude enpresaren barruan, baina horiek guztiak elkartzeko gai den xede bat badago. Hau, enplegua da. Arratsaldeon guztioi, Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariaren hitzak entzun berri ditugu, izan ere gizarte elkarrizketarako mahaiak azken 6 hilabeteetan lantaldeetan lortutako akordioak baliotzeko bilera egin du gaur. Elkarrizketa sozialerako mahaia gaur bildu da Eusko Jaurlaritzak, patronalak eta sindikatuek azken 6 hilabeteetan lortutako akordioak sinatzeko. Lan merkatuan izango diren aldaketei aurrea hartzeko. Iñigo Urkullu lehendakariak sinatutako 5 akordioen balorazioa eskaini du eta azaldu du neurri horiek aurreikuspenak gainditu dituztela. 5 akordio horiek elkarrizketa sozialerako mahai honen aurreikuspenak eta itxaropenak ere gainditzen dituzte, hala esan behar da. Hala, Idoia Mendiak lan eta enpleguko sailburuak sinatutako neurriak langileen eta enpresen egoera berriari aurre egiteko ezinbestekoak direla azaldu du. Gaur sinatzen ditugun akordioak, neurri berriak egoera berriei moldatzeko dira. Izan ere, akordio horiek orain premiazkoa den horri erantzun nahi diote. Diru-sarrerak txikiak dituzten eta aldi baterako enplegu erregulazioko espedienteen eraginpean dauden langileei arreta emateko konpromisoei, baina enpresek eta langileek abian dauden eraldaketara egokitzeko dituzten premiak kontuan hartuz. Horrez gain, Eduardo Zubiaurre Confebaskeko presidenteak berretsi du bizi dugun egoera honi erantzuteko halabeharrezkoak direla neurriak. Saltzen ari garana da danon artean bide hori egiteko gai izango gehala, lanaren bitartez, elkarrizketaren bitartez, negoziazioaren bitartez eta oso garrantzitsua dana danon onerakoak izango diran akordioak lortzeko. Jaurlaritzatik datozen azken berrekin jarraitu baino lehen, bada iraiaren 14 honek betirako utziko duen beste albiste bat. Joseba Arregi Eusko Jaurlaritzako sailburu ohia hil da. Arregi frankismo garaian sartu zen EAJan, baina 2004an utzi zuen alderdia ildo estrategikoarekin, distantzia handia zuela eta hamarkada bat eman zuen Jaurlaritzan 75 urte zituela hil da. Badalakuako kaiei berri zeldutan, etzi egingo dute Eusko Legebiltzarrean urte politikoari hasiera emateko osoko bilkura eta Iñigo Urkullu lehendakariak orduan aletuko ditu datozen hilabeteetarako ezarritako erronkak. Atzo lehendakaritzak diskurtsoaren aurpena igorri zien legebiltzar taldei eta komunikabidei ere, eta hor jasota dagoenez, autogobernuan aurrera egiteko bide bikoitza defendatuko du Urkulluko osoko bilkuran. Gasteizen da Udane Arbeo. Bai, lehendakaritzak atzo bidali zien Eusko Legebiltzarreko taldei eta komunikabidei ostegun honetan politika orokorreko eztabaidan irakurriko duen diskurtsoaren laburpena eta besteak beste autogobernua eta transferentziak izango ditu hizpide, baina horren aurretik pandemiaren kudeaketa eta ekonomia ere izango dira diskurtsoaren erdigunean. Lehendakariak pandemia urte honen balantza egingo du datorren ostegunean Eusko Legebiltzarran egingo den politika orokorreko eztabaidan. Pandemiak eragindako arazoei aurre egiteko martxan jarritako ekimenen errepasoa ere egingo du eta erronkez ere mintzatuko da. Eta errenkoa nagusienen artean ekonomia suspertzea eta enplegua sortzea ditu, baina honekin batera autogobernua izango du. Autogobernu gehiago eta autogobernu hobean nahi du Iñigo Urkullu lehendakariak.
Hori ala autogobernuan aurrera egiteko bide bikoitza defendatuko du ostegun honetan Eusko Legebiltzarreko politika orokorreko eztabaidan. Alde batetik 1979an onartutako estatutua osorik betetzeko eskatu eta eskualdatzeke dauden transferentziak eskuratzeko beharra azpimarratuko du. Urriaren batean Jaurlaritza jasoko duen espetxen transferentzia ez ezik, aurten beste 9 eskumen zehazteko mutua ere egotea espero du lehendakariak. Beste alde batetik Urkulluk ostegunan adieraziko du oposizioarekin autogobernuan sakontzeko adostasun sendoa lortu nahi duela eta estatutua erreformatzeko hasitako lanei berriro ekiteko aukera proposatuko du, baina beti ere Espainiarekin aldebiko harreman batean oinarrituta. Lehendakariak ostegunean eskaineko duen diskurtsoaren laburpenen jasota dagoenez, eskubide historikoen eguneratzean eta aldebiko harremanean indarra jarriko du lehendakariak. Horiek horrela Urkulluk defendatuko du Jaurlaritza eztabaida horretatik kanpo geratu behar dela eta Eusko Legebiltzarrean kokatu behar dela, hau da, ordezkaritza, elkarrizketa eta akordio politikoaren foroan. Arlo ekonomikoari dagokionez besteak beste datozen hilabetetarako honako helburu hauek zehaztuko ditu. Langabezia tasa 10%tik behera ezartzea eta ikerketa eta garapen arloan konbergentzia lortzea Europako batasunarekin. Lege egutegiari dagokionez Jaurlaritzaren asmoa da datozen hilabeteetan 12 lege proiektu bidaltzea Eusko Legebiltzarrera, onartuak izan daitezen. Eta azkenaldiko kezka nagusiari erantzuna emateko asmoaz, Espainiako gobernuak enpresa elektrikoen irabaziak murriztuko ditu argindarraren faktura jaisteko. Espainiako gobernuak argindarraren prezioa txikitzeko neurriak hartuko ditu gaurko ministroen kontseiluan. Argindarraren gaineko zerga 5% batetik 0,5% jaitsiko duela iragarri du Sánchez presidenteak bart emandako elkarrizketan. Eta horrekin batera, energia konpainien aparteko mozkinak murrizteko neurriak ere hartuko dituzte gaurko ministroen kontseiluan. Halaber, argindarraren beza 10%an mantentzeko eta jada indarrean dagoen elektrizitate sorreraren gaineko zergaren etena luzatzeko asmoa ere agertu du presidenteak. Neurri horiek duela egun batzuk egindako promesa betetzera datoz. Sánchezen nahia iragarri zuenez, kontsumitzaileek 2021an 2018an bezain beste ordaintzea da, eta horretarako berehaloko neurriak hartu behar dituela argi dago. Horien artean faktura murrizteko erabakiak hartuko ditu ministroen kontseiluak. Gogoratu behar da, azken asteetan errekor historikoak erregistratu dituela megabatordukoaren prezioak, iragan astean 150 euroak gaindituz askotan. Televisión Espainolari eskainitako elkarrizketa batean, Sánchezek agindu du argindar konpainien aparteko irabazien zati bat kontsumitzaileengana bideratuko duela. Horretarako, energia merkeen sortzen duten ekoizleen etekinak txikituko ditu gobernuak, zentral nuklear eta hidroelektrikoenak alegia. Izan ere, egungo merkatuaren jokaeragatik naiz eta euren ekoizpena merkeena izan, energia garestien sortzen duten ekoizleen prezioa ezartzen diote eskaintza osoari. Izugarrizko etekinak lortuz. Argindarraren prezioak etenik gabe egin du gora joan den uztailetik hona eta inoizko muga guztiak gainditzen ari da. Gaur bertan, argiaren prezioak marka guztiak hautsi ditu. 162,68 euro megawatt orduko. 19 euro baino gehiagoko igoera egun bakarrean. Badazken egunotan, Bilbon protestak antolatu dituzte igoeraren gehiegikeria salatzeko. Bart, pentsiodunak izan dira kaleak hartu dituztenak, aldiz datorren ostegunean ekologistak martxanek eta Bilboko auzo elkarteen federazioak elkartaratzea egingo dute sistema energetiko eta elektriko duin eta publiko baten alde. Uztailetik argindarraren prezioak egunetik egunera markak hautsi ditu eta bere horretan jarraitzen du asteon maximo historikoak ere erregistratu baitira. Hainbat gizarte eragileek prezioaren gehiegikeria salatu dute behin baino gehiagotan eta aste honetan Bilbon protestak antolatu dira igoera salatzeko. Astelehen goizean pentsiodunak kalera atera ziren eta ostegun arratzaldean ekologistan martxanek eta Bilboko auzo elkarteen federazioak manifestazioa egingo dute. Izan ere, Alaitz Argandoñak osteguneko protestaren antolatzaileen izenean berretsi du garaia dela kalera ateratzeko sistema energetiko duin baten defentsan. Bada garaia irtetzeko energia
publikoa eta garbiago bat eskatzera. Espainiako gobernuak zergak jaistea erabaki du argindarraren prezioaren igoera moteltzeko asmoz, baina neurri horiek biziki kritikatu dira. Eta plataformek defendatu dute zergak ezinbestekoak direla zerbitzu publikoak mantentzeko. Zergak jaisterakoan, gu pentsatzen duguna da zergak eusten dituztela zerbitzu publikoak, bai osasuna, hezkuntza. Orduan ikuste dute horiek oso garrantzitsuak dira, krisialdi honetan, orduan hori ez da izango irten bidea. Horren ordez, sistema elektrikoak eta energetikoak publikoak izan behar dutela aldarrikatu du Argandoñak. Beste energiaren aldeko apostua egin dezakegula, ez? Guazen aldatzera eredua, eta nik uste dut hori egiteko enpresek etekinak besterik ez dituztela begiratzen, eta publikoa izan da nik uste dut hori ez dela izango helburua, baizik eta guztiontzat eukitzea energia duina, ez? Azken batean, enpresa boteretsu handiek, tartean Iberdrolak, Endesak eta Naturjaik, etekin ikaragarriak lortzen dituzten bitartean, pobrezia energetikoa areagotzen da. Gainera neguan egoera okertu daitekeela ohartarazi du Argandoñak. Neguarekin batera, hotza helduko da eta badago jende nahiko ezin duela berogailua piztu. Pobrezia energetikoa ez da berria, Bilboko hirian hainbat familiak ezin dute piztu berogailua eta etzipenak nik uste dut eramaten dituela badidez etxean kontrolgabeko zuak piztera eta loko konexio txarrak egitera pasatu ahal izateko negua. Gauzak horrela, bai ekologistan martxanek, bai auzo elkarteen federazioak, bai pentsioen mugimenduak, herritar guztiei dei egin diete irailaren 16an arratsaldeko 7etan Iberdrola eraikinaren atarian Euskadi plazan egingo den elkarretaratzean parte hartzeko. Gainera eguerdiko magazinean, Iñigo Martínez Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkidea izan dugu gonbidatu nagusi, eta nola ez argindarraren prezio igoera bidegabea aritu da entzun dezagun. Ezinbestekoak dira, nahikoak segurazki ez, zeren azkenean, Unidas Podemosetik daramagu urteak ezaten energia merkatuaren erreforma integrala egin behar dugula, baina nik uste dut ezinbestekoak direla, eta oraintze, ez dakigu ze momentutan aprobatuko direla, baina gaur, eta nik uste dut ezinbestekoak izango dira, eta fakturan nabarituko dira, hori da nik uste dut berri honena, nik uste dut jendeak behar zuela, ere estres puntu batekin jarraitzen dugulako egunero presioaren bilakaera, eta nik uste dut ere bai, hori pizkat malgutzeko eta baretzeko beto esan da, nik uste dut neurri osonak dira. Bestaldetik, klima larrialdia ere bada urte politiko berrirako zehaztutako erronka nagusia. Euskal Herria Bilduk esaterako klima aldaketa lehen lerroan jarri gura du. Eta harira, Arnaldo Otegi koalizioko koordinatzaile nagusiak gogora ekarri du aurten, datu oso kezkagarriak agertu direla. Egungo gizarteak duen erronka handienetakoa da klima larrialdiari aurre egitea. Zientzia eta mediku aldizkariek nazioarteko agintariei dei egin diete krisi klimatikoari aurre egiteko neurriak hartitzaten. Irailaren 21ean izango den Nazio Batuen Erakundaren Batzar Nagusian eta Glasgowko COP26an euren mezuak oihartzuna izango duelako itxaropenez ekin diote agerkariek. Hain zuzen ere eta mundua COVID-19 pandemiari aurre egiteko borrokan dela aitortu arren, ohartarazi dute osasun publikoarentzako mehatxu nagusia dela Parisko hitzarmena ez betetzea. 2015ean 197 herrialdek sinatu zuten akordio horrek munduko berotzea 1,5 gradutik beherakoa izatea erdietsi nahi du. Editorialaren arabera, aurrerapen batzuk egin dira berotegi gasak murriztuz joateko, baina ez dira nahikoak izan. Erresuma Batuko klima aldaketarako osasun aliantzako baten bidez adierazi du klima eta ingurumen krisari aurre egiteokin bidea ezin dela egon zain pandemiarengatik. Ome osasunaren mundu erakundeko Tedros Adhanom zuzendari nagusiak adierazi duenez, klima larrialdiak dakarren arriskuak txiki utz dezake edozein gaixotasunek dakarrena. IPCC klima aldaketari aurre egiteko gobernuarteko aditu taldeak eginiko txostena frogatzen du temperaturaren igoera txikienak ere gure osasuna eta etorkizuna arriskuan jartzen dituela. Gurera etorriz klima larrialdiare bada urte politiko berrirako zehaztutako erronka nagusia.
EH Bilduren kasuan klima aldaketa lehen lerroa nahi du. Arnaldo Otegi koalizioko koordinatzaile nagusiak gogora ekarri du aurten datu oso kezkagarriak agertu direla. Groenlandian lehen aldiz euria egin du. Lehen aldiz. Kanadan muturreko giroak bizi izan dituzte 50 gradotara helduta. 50 gradotik haratago, ero 50 gradoarekin bizitza ez da posible. Bai? Baina gauza bere ikusi dugu Iberiar Peninsularen hegoaldean eta egungo konsumo eta produkzio ereduerekin bizitza ez da sostengarri izango planetan. Horiala nabarmendu du belaunaldi berriei planeta bizigarri bat utzi ahal izateko orain hartu behar direla neurriak. Bien bitartean Itxaso Atutxa Bizkaiburu Batzarraren presidentea 11ko magazinean izan genuen pasaden astean eta klima larrialdia zarietu zen. Ikusi dugu salako lurrikarak edo beroak zer eragiten dauen edo urak zein darra daukan, ezta? Eta hau ez da bere sortu. Norbaitek sortu dau eta guztion arteko jarrera pertsonalak ere sortzen dabe. Gaineratu zuen garapen ekonomikoa ingurumen zaintzarekin batez badaramagu arazo bat izango dugula. Nik usteot gero eta gehiago ulertzen dugula, hau batera eroaten ez daben gobernu, enpresa eta baita norbanako dugu, edozein gutariko edozein pertsonak gizartetik kanpo gelditzen dirala. Aurretik aipatutako 220 zientzia agerkarik nabarmendu dute elkarlan globala posible izango dela bakarrik herrialderik aberatsenek ahalegin gehiago egiten badituzte, euren kontsuma gutxitu eta munduko gainerako herrialdei lagundu. Era berean Bizkaiko Foru Aldundiak hilabete honetan abiatuko du Bolintxuko Supersurzubi bidea proiektuak eragile ekologisten kexak pizten jarraitzen du, baina besteak beste Bolintzun zubia jartzeko makinarik ez dela sartuko esan du Aldundiak. Supersurraren bigarren fasea dimensio handiko obra da eta konplexutasun erantzia duen obra da. Lan guztiak Bolintxu aldeak ingurumenari dagokionez duen garrantzi bereziak baldintzatuta daudelako. Konpromiso hori Zeberetxe eta Arnotegiko tuneletan egiaztatu da, zulaketa aho bakarretik egin delako, eta izen be Arnotegia 2 kilometroko luzerarekin Bizkaian metodo honekin zulatutako tunelik luzeena da. Eta konpromiso horren ondorioz adok eraikuntza metoda bilatu behar izan dugu Bolintxu ingurua zeharkatzeko bertan inpakturik eragin gabe. Gipuzkoan berriz, Metro Benta Berri aldi baterako enpresa elkarteak kalte ordainak eskaini dizkie Donostiako Zarautz hiribideko eta zubi eta kaleko bizilagunei. Metroaren igarobidearen obrek eragindako kalteengatik. Euskal Herria Bilduk Gipuzkoar hiriburuan bizilagun hauek pairatzen ari diren txantaia eta presioa salatu du bart. Beren interesen aurkako zerbait sinatzera behartu nahi izan dituztela gaineratuta. Azpiegiturez gabiltzala Maria Txibite Nafarroako lehendakariak iragarri duenez, Espainiako garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioak 145,5 milioi euro inbertituko ditu Nafarroako abiadura handiko trenean. Diru horrekin finantzatuko dira Tafaia Kanpanas zatia eta Kasetas Bilbo linea lotzen duen Castejongo 0 zatia. Ipar Euskal Herrian ostera okupazioa 100. egunera arte luzatu eta Lurrama Arbonara eramango dute laborariek. Joan zen osteunean iragarri zuten LB sindikatuak eta Lurzaindia elkarteak lehenengo garaipena. 79 eguneko okupazioari esker, 15 hektareako lur sailaren salmenta bertan bera gelditzea lortu zuten. Bada ekimenean parte hartu duten herritarrekin hitz egin ondoren, datorren urriaren 24 arte okupazioarekin jarraitza erabaki dute. Eta Parisa begira Ategia auzitegiak instrukziora bidali du Urrutikoetxearen kontrako auzia. Josu Urrutikoetxearen epaiketa bertan behera utzi eta berriz ere instrukziora bidali du Parisko Ategia auzitegiak. Irailaren 13 eta 14 garatzekoa zen Urrutikoetxea 2002 eta 2005 artean etako kide izan ote zen epaituko zuen prozesua, baina bistaren lehenengo egunean bertan eman du erabakia auzitegiak. Hain zuzen, akusazioaren argitasun faltagatik eta prozesu osoan emandako forma akatsengatik bota du atzera auzia. Orain, instrukzio epaile berri batek hartuko du ardura Urrutikoetxea epaitu dezaten.
Akusatuak berak epaitegitik atera berritan azaldu duenez, delituekin nola inplikatzen duten ere ez dago argi. Mai buruaren erabakia askoz urrunago da, zalantzan jartzen du ere nire implikazioa, esan ez bezala, ez dago argi nola inplikatzen duten. Horiek horrela eta irailaren batean zigor auzitegiak beste auzi batean absolbitu ostean hasierako egoerara itzuliko da auzi honetan Urrutikoetxea. Instrukzio epaile berriak prozesua berriz abiatuko du. Aurrekoak egindako akatsak ekiditeaz gain, argi utzi beharko du zergatik epaitu behar duten eta zeneko kide historikoa. Ezinaztu, irailaren bateko epai hartan ebatzi zela ez dela deliturik etaren bukaerarako negoziaketetan parte hartzean. EH Bildu eta EH Baiko ordezkariak auzitegian izan ziren auzia jarraitzeko eta Maialen Iriarte EH Bilduko legebiltzarkideak hain zuzen, Urrutikoetxeak bake prozesuan izan zuen garrantzia azpimarratu zuen. Josu Urrutikoetxeak eta desagertzeko egindako lana eta Euskal Herrian bakea eta elkarbizitza demokratikoaren alde egindako lana zalantzan jarri ezina da eta horregatik bildu gara gaur epaiketa honetara. Dei auzitegiak hartutako erabaki honek beste ondorio badakar Urrutikoetxearentzat. Berriz hasiko den prozesu hau bukatu arte eta beraz Parisko justizia berarekin duen aramarauna askatu arte, ezin izango dute Espainiara eraman eta bertan ere epaitu, zabalik dituen bi auziengatik. Larumaterako Arrasaten sarek deituriko mobilizazio baten arira polemika sortu da azken egunotan, baina sare euskal presuen eskubideen aldeko mugimenduako hartarazi du, erabat gezurretazkoak direla piztu diren zurrumurruak. Jaurlaritzak ere eskatu dio eragileari mobilizazioa bertan bera uzteko, balere Joseba Azkarraga sareko bozeramaileak esan du. Larumatekoa ez dela unai paroten aldeko omenaldi bat baizik eta mobilizazioaren helburua euskal presuen salbuespen egoera salatzea dela. Azkarragak errespetua adierazi die indarkeriaren biktima guztiei eta eskatu du haien mina ez dadila erabili jaurtigai gisa. Gaizatuta eta COVID-19 helduta Eusko Jaurlaritzak astearte honetan aurkeztu behar ditu estadioetako edukiera mugatzeko arrazoiak. Iñigo Urkullu lehendakariak edukiera 30%ean ezarri zuen, lurralden arteko osasun batzordeak 60%ra handitza erabaki zuen arren, eta futbol liga profesionalak auzitegira jo zuen Eusko Jaurlaritzaren neurriaren aurka. Horrez gain, Osakidetzak kontsulta presentzial gehiago berreskuratuko ditu irailean, ez da udan Arbeo? Bai, Gotzone Sagardi osasun sailburuak adierazi du Osakidetzak irailean berreskuratuko duela, lehen mailako arretan kontsulta gehiago berreskuratuko dituela, eta bestalde txertari buruzko datuak ere eman ditu 12 urtetik gorako herritarren 99%ak jada lehen dosia hartua du, eta 94,7%ak berriz jarraibide osoa egina du. Hori horrela pare bat asteren buruan, sede populazioaren 90%ak jarraibide osoa egina izatea aurre ikusten dute, eta era berean osasuneko sailburuak gogorarazi du pasaden astean immunogutxitze larriko egoeran zeuden 4.500 pertsonen kolektiboari 3. dosia jartzen hasi zitzaiela, eta halaber etxean dauden adineko taldeari eta egoiliarren taldeari ere 3. dosi hori emateko aukera baliatzeko eskatu dutela adierazi zuen Gotzone Sagardi sailburuak. Nafarroak berriz ostalaritzako eta gaueko aisialdiko ordutegiak zabaldu ditu, garraioko edukiera handitu du eta gazteen baxerak irekitu berriro. Osasunbideak gaur bidaliko du araudei berria justizia auzitegi nagusira, ostiralean indarrean sartu baino lehen. Egoera epidemiologikoa dela eta ostalaritza ordutegiak zabaldu ditu Nafarroak. Heldu den ostiraletik aurrera, taberna, jatetxe eta dantzalekuetan ordutegia luzatuko dute eta hainbat arlotan jende kopuruak handitu. Dagoeneko neurri multzo berria jasotzen duen foru agindua, Nafarroako gobernuak igorri dio Nafarroako justizia auzitegi nagusiari aldez aurretik baimena eman dezan. Jende kopurua zaratago neurri berrien artean dago, kalean 10 pertsona baino gehiago biltzeko debekua bertan behera uztea. Bestalde, Nafarroako gobernuak ostalaritzako ordutegia goizaldeko ordubiak arte luzatuko du eta lizentzia berezia duten tabernek 3 arte zabaltzeko aukera izanen dute, dantzalekoek aldiz 4:30 arte.
Ostalaritzan gainera, orain arte beharrezkoa izan den mahaikideen arteko 70 zentimetroko distantzia kenduko dute, oraindik ere barran ez kontsumitzeko printzipio orokorrari eusten dion bitartean. Garraio publikoan 75%ra igo du jende kopurua foru agintaritzak mankomunitateekin hala adostu ostean. Gainera gazteen piperrak edo baxerak berriro ireki ahal izango dira, osasun saileko idazkaritza teknikoari eta dagokion udalerriko udalari erantzunkizunpeko adierazpena aurkezten badiete. Neurriek bat egiten dute aurreko astean kirol eta kultura arloetan ezarritakoekin. Zehazki joan den ostiraletik, 2400 lagunetik gorako edukiera duten esparru itxietan egiten diren ekitaldietan, okupazioa 40% baino gutxiagokoa izan behar du, eta bestalde esparru irekietan, eta 5000 lagunetik gorako edukiera duten gune horietan, gehienezko edukiera 60%koa da. Eta Ipar Euskal Herrian txertoa hartu ez duten osasun langileak jomugan daude. COVID-19 kontrako lehen dosia jartzeko azken epea dute osasun langileek, bihartik aurrera txertoa hartzeko prozesua ez badute hasia. Kontratua etengo zaie behin-behinean. Urriaren 15 arte izango dute txertoaren bigarren dosia hartzeko. Eta anartean, PCR negatibo bat erakutsi beharko dute lanean aritzen segitzeko. Eskualdeko osasun agentziak segurtatu du Akitania berriko osasun langile gehienek hartu dutela txertoa. 90 eta 95 inguruk. Eta Euskara Hizpide Eusko Jaurlaritzak 16% igoko du euskaltegi pribatuen finantziazioa 2021-2022 ikasturtean. Udan Arbeok azalduko digu. Bai, halaxe da, atzo aurkeztu zuten 2021-2022 ikasturterako euskaltegien matrikulazio kanpaina eta interesa duen orok jada izena eman dezake. Bertan, Euskal Autonomia Erkidegoan 103 euskaltegi daude eta iazko datuak aintzat hartuta 32.000 lagunek izen ematea aurre ikusten da. Gainera hasi berri den ikasturtean ikasleen B2 mailara bitartekoen doakotasuna sustatzera 3,1 milioi euro bideratuko dira eta gauzak horrela euskaltegi pribatuen finantzaziorako 26 milioi bideratuko ditu Eusko Jaurlaritzak aurreko urteko datuekin alderatuta 16,4 gehiago, eta udal euskaltegien finantzaziora 12,7 milioi euro bideratuko dira. Jarraian Bingen Zupiria kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Legealdi honetarako Jaurlaritzan hartu genuen konpromisoetako bat izan zen euskaltegi pribatuetako irakasleen lanbaldintzak hobetu egingo genituela eta helduen euskalduntzean ari diren pertsonen egonkortasuna, pertsona bien lanbaldintzen egonkortasuna sustatuko genuela. Era berean, Espainiako Auzitegi Konstituzionalera iritsiko da Euskal Autonomia Erkidegoko udalen legea eta erkebatziko du udal aktak euskara hutsez egitea zilegi den ala ez. Euskararen erabilerari buruzko artikulu bat Espainiako Konstituzioaren aurkakoa ote den, aztertzen hasi zen Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusia uztailean, eta joan den astean ebatzi zuen gaia Auzitegi Konstituzionalaren esku uztea. Administrazioarekiko auzien salaren ustez Espainiako Konstituzioaren 14 eta 23 artikuluetan jasotako printzipio bat urra dezake legeak. Hau da, gaztelaniak eta hizkuntza koofizialek orekan bizi behar dutela, eta ez bata bestearen aurretik lehenetsiz edo betxiz. Ordu biterdiak heltzear hementxe utziko dugu gaurko albistegia ohiko moduan musika proposamen batekin utziko zaituztegu. Jarraian, Madeleine taldearen ohiko bizi bat gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.